Bueno, niretik gerra ziurruko zauen Pamplonan, Iruñan zauen soldadu, kompainia Amerika, eta gerri urtea berenan harrakoa da ben, gerriek. Eta, bueno, anarrakoa ez gerriek, etorri zan horregaz, batalio horregaz etorri ziren, Iruñatik Irunen arte ez eta benarek ezabila ez tiro egentzun, ez fronteratik zerien, itxuri eizeko esan taktika mateuen fronteri izteko zerien, eta Irunen ja ziza tiro eta zintzirela, eta bueno. Eta gero etorri zen, bueno, handik Gipuzkoako frentetik, nire esak izen, ez bestan ez anuntatu zen, ez zebez, ze pasenta zan bez, ez zebez. Claro, harrakoa bien da, behin besti. Eta Angiozarren, amengo intxortako frenti egon zalien, Angiozarren iluntze baten tiro bat hartu abet belaunien, gehien. Esan segure kojo isen, baina tiro horregaz erua bien Iruñako hospitalera, Prurojara Iruñara. Eta han egon zan luzeruen, ezagizela, ez itxeko zelan ziren, itxeko berapez zelan zeuen,